Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, hausme izango dugu lehenengo bere proiektu pertsonalari buruz hitz egiteko, eta ondoren Alex Merino izango dugu, Argigorriak sortzaileetako bat, telesailaren inguruan hitz egiteko eta estreinaldiaren berri emateko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1976an, estatu kolpea jo zuen Argentinan Videla buru zuen junta militarrak. 3 urte lehenago, 1973an, Juan Domingo Perón erbestetik boterera itzuli ostean sortutako kaos politiko, ekonomiko eta sozialari militarrek izugarrizko errepresioarekin eta aberastasuna klase burgesaren interesen arabera antolatutako ekonomia liberalarekin erantzuten zioten. Ekonomia liberalizatu eta errepresio gogorra ezarri zuten. Txilen eta Brasilen ez bezala, Argentinan Eliza errepresioaren kolaboratzaile izan zen, eta torturak eta hilketak babestu zituen. Helikopteroetatik jendea bizirik itsasora jaurtitzea ohiko exekuzio metodo izan zen, besteren artean. Diktadurak 1983 arte iraun zuen, eta epe horretan gerra zikinaren bidez 22.000 lagun desagerrarazi zituztela kalkulatzen da. Baituen haurrak ostu eta diktaduraren aldeko familiei eman zitzaizkiela ere jakina da. Urte eta egun berean, Maria Lorena Barros hil zuten Filipinetako militarrek, makibaka emakume militanteen erakundearen sortzailea. Handik gutxira, gerra egoera aldarrikatu zuen gobernuak eta klandestinitatera pasa zen. 1973an atxilotu zuten eta Filipinetako preso politiko nagusienetako bat izan zen. Harik eta kartzelatik ihes egitea lortu zuen arte, berriro gerrilara batuz. Handik 3 urtera segada prestatu zioten eta han hil zuten. 1985ko martxoaren 24an, Mikel Zubimendi, HBko legebiltzarkideak kare bizia bota zuen PSEko Ramon Jauregiren eserleku hutsean. Egun batzuk lehenago, Alakanten, herrialde katalanak, aurkitutako gorpuzkinak lasa eta zabalarenak zirela frogatu eta gero, mobilizazio eguna deitu zuten Euskal Herrian. Tolosan grebak hiria gelditu zuen, eta zenbait lekutan istiluak izan ziren ertzaintzaren, eta manifestarien artean. Errenterian, kasu, 5 ertzain eta 2 oinezko zauritu ziren poliziaren furgoneta bat errezutenean. Galek lasa eta zabala baitu eta hil arte torturatu zituen, eta beren gorpuak kare bizitan ehortzi zituzten 10 urte lehenago, 18 urte zituzten. 4 urteren ondoren, NATOk Jugoslaviaren aurkako bombardaketak hasi zituen. 2500 hildako eragin zituen. 78 egunez, Belgrado, Novi Sad eta Montenegro era sistematikoan bombardatu zituzten 200 hegazkinekin eta itsasotik jaurtitako misilekin. Clintonek erasoa justifikatu zuen esanez beharrezkoa zela Europa libre, baketsu eta egonkorra mantentzeko. NBR-en oniritzirik gabe hasi zuten bombardaketa gerra krimentzat dauka askok. Azkenik, 2023ko martxoaren 24an, Euskal preso politikoen aurkako sakabanaketa politikoa amaitu zen Espainiako estatuan. Espainiako espetxe zuzendaritzak sakabanatuta zeuden azken 5 presoak Euskal Herriko espetxeetara hurbildu eta 1989an abiatutako dispertsio politikarekin bukatu zuen. Frantziar estatuari dagokionez, EPPKko preso gehienak Lanemezango espetxera eraman zituzten. Sakabanaketa ezarri arren, urte luzez preso politikoek astebururo bisitak jasotzen jarraitu zuten. Besteren artean, gidari bolondresen mirentxin kolektiboak lagunduta senide eta lagunei kartzeletara joaten. Orotara, presoen 16 senide eta lagunen heriotza eragin zuen dispertsioak, bidaia luzeetan autoistripu zilak. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste artean, ordu eta leku berean, fisioterapia eta osasuna. Hitzaldia, nola erregulatu estresa eta antsietatea fisioterapia tekniken bidez.
baita ere doakoa aforoa bete arte. Ostegunean, O diosas amadas, emakume idazleak beren literatur ikonoen aurrean. Silvia Hidalgoren Adelaida García Morales, mistizismoa, dolua eta desira. Kondestableko zibiboxean 7 edukiera bete arte doan. Ostiralean, 27an, Ponpeloko zibiboxean A Fuego antzerki bakarrizketa izango da La Bella Oteroren eskutik, arratsaldeko 7:00. Larunbatean, eguerdiko 12an Arrosadiako zibiboxean euskeraz, eta arratsaldeko 6 Ponpeloko zibiboxean gazteleraz, Sorgina Txirulinaren eskutik musikaren bidaia ipuin kontaketa. Doan, edukiera bete arte. Azkenik, igandean, koro zikloa. Koral Media Lunaren kontzertua Kondestable zibiboxean, arratsaldeko 7:00. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek 5 eguneko su-etena agindu du Iranen negoziazioak indartzeko. Lehenengo puntuan, Teheranek ukatu egin du akordiorik egon denik eta Washingtonen mugimendua gerra psikologikoa dela dio. Bigarren puntuan, Israelek hegoaldeko Libano isolatu du, lurreko inbasio baten aurrekari gisa. Hirugarren puntuan, su-eten partzialak petrolioaren prezioen jaitsiera handia eta burtsaren igoerak eragiten ditu. Gorriz, erregaien prezioen bezaren jaitsiera ia ez da nabaritzen Nafarroan. Argazki nagusian, erdian Susana Miranda lehen mailako arretako arduraduna eta Clint Jean Louis Nafarroako larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea. Elkarteko eta bizitzak salbatzen dituzten ABCak fundazioaren bidez, RCP simulagailu medikuen manikiak jaso dituzten Nafar erakundeetako ordezkariekin batera. Honen titularrean, berpizten diren bihotzak. Nafarroak indartu egiten du bihotz biriketako geldialdien aurrean gizarte erantzuna. Eskuineko berrietan, Nafarroak suizidioaren prebentzio indartuko du ikasgeletan. Jarraian, ikusleen 45% Navarra Arenan izan zen 2025ean. Azpian, eskuinak ez du lortu korrika lokaztea Nafarroan. Ondoren, 3 polizia foral atxilotu baten tratu ugarriagatik epaitu dituzte. Azkenik, Juanma Morenok hauteskundeak deitu ditu Andaluzian maiatzaren 17an. Horiz, batetik, gerrilari baten memoria. Bestetik, bizikleta kontratu berria Iruñean. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan suizidio gehienak 60 urtetik gorako gizonezkoetan gertatzen dira. Eskualdeko gobernuak indarrak batu nahi ditu erronka oso konplexu bati aurre egiteko. Irudi nagusian, 3 auto erreta eta 4 bat kaltelarriekin polizia forala ikertzen ari den sute batengatik. Honen lerroburua, susto handia Irurtzunen. 4 ibilgailu erre izanak 6 familia behartu ditu Aralar kaleko 32. zenbakiko etxeak ustutzera. Eskuineko berrietan, Trumpek negoziazioak iragarri eta kontramehatxuak atzeratu ditu. Ondoren, itxaron zerrendek eta buruko osasun arazoek absentismoa areagotzen dute. Azpian, UPNek, PPek eta Voxek korrikari diru publikorik ez emateko eskatu dute. Azkenik, Oleofatek 10,5 milioi inbertitzeko asmoa du Nafarroan. Goiko berrian, Iruñeko kale nagusia, denda tradizionalak. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Espainiako auzitegietara joko dute 7 torturatuk, egia judiziala argitzeko. Lehenengo puntuan, giza eskubideen Europako auzitegiak 10 kasutan zigortu du Espainia torturak ez ikertzeagatik. 10 torturatu horietatik 7 aurkeztuko dute salaketa. Bigarren puntuan, Euskal Herriko giza eskubideen behatokiaren babesaz jo dute auzitara, eta NB eraino iristeko prest daude. Argazki nagusian, EB bat lehertuta, atzo Teheranen. Honen titularrean, Trumpen 5 eguneko ultimatuma. Ameriketako estatu batuek ez diete eraso egingo zentral elektrikoei oraingoz. Esan dute elkarrizketa emankorrak izan dituztela. Teheranek denak gezurtatu du.
Eskuineko berrietan, Iraleko langileek Jaurlaritzari eskatu diote euskaran murgiltzeko programari eusteko. Azpian, Etxegaraik segituko du Baionan auzapez, hiriarteri nagusituta eta etxeleku izan da garaile kanbon. Ondoren, Confebaskek uko egin dio gutxieneko soldatari buruzko negazioazioa abiatzeari. Beheko berrietan, Joseba Ezkurdia pilotariak dio. Erasokorrak izan behar dugu, eta nik beldurri gabe egin behar dut aurrera. Ondoan, Arabatik Gipuzkoara sartu da korrika. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. EH Baik ezkertiarren aurrerapena nabarmendu du. Independentziaren aldeko hautagaiek iparraldeko 21 udalerritan gobernatuko dute. 2020an baino 6 gehiagotan. Hala ere, ezkerreko alderdiak kezkatuta dago eskuin muturraren aurrerapenarekin. Argazki nagusian, Lucia Lakarra, dantzaria, koreografa eta zuzendariak dio. Urte askotan ero bezala lan egin dut ikasteko eta evoluzionatzeko. Eskuineko berrietan, Trumpek Iranek merkatuei zuzendutako iruzur bat dela uste duen akordio bat iradoki du. Ondoren, Mario Santutxo, argentinar kazetariak dio, faxismoaren berpizkundeak armagabe prestatu gabe harrapatu gintuen. Ezkerreko berrietan, Confebaskek uko egin dio berriro LGSa negoziatzeari. Azpian, txertoak. Lakuak txertoa behar bezala jaso zuten 276 pertsonetatik 58rekin bakarrik jarri da harremanetan. Azkenik, korrika, saltoka Nafarroa, Gipuzkoa eta Araban zehar. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Hausme, zer moduz? Ondo, mila esker, gonbiditearek. Mi esker zuri etortzeagatik. Konta eguzu, zure proiektu hau, Hausme izeneko proiektu hau, nondik datorren? Pitxat, etxean edo taldea ez izatea, konturatu nintzen, nik grabatu dezakedala guztia, nik egin dezakedala ekoizpen guztia eta erran nuen, egin dezagun, saiatu gaitezen. Hori izan zen, hasieran grabatuz abesti edo berezko abestiekin, baina gero oraingoz gehien atera direnak bertsioak dira, eta horrela, gutxi gora bera. Noiz izan zenuen lehenengo kontaktua musikarekin zuk? Oso aurra izan nintzenean, aita ere musikaria dut, eta beti egon da musika nire etxean, eta aitak gitarra jo eta ni hor begira ea zer egiten ari zen, eta gero gitarra oparitu zidaten, eta gero zarata egiten 3-4 urteetatik gutxi gora bera. Zuk uste duzu horrek zer ikusia duela gaur egun egiten dezunarekin? Bai, aitaren influentzia edo badago beti, elkarrekin ere egin ditugu abestiak, talde bat izan dugu elkarrekin, eta orduan nire ustez influentzia izan duela, noski. Hausme proiektua hasi zenean, gogoratzen zera zein izan zen lehenengo kantua? Bai, horretzen naiz, Hijo de la Luna, Mekanoren Hijo de la Lunaren bertsio bat izan zen, eta zehazkia eguna, ez naiz horretzen noiz atera nuen, baina badakit 2022ko irailean izan zela. Duela 4 urte ia pasata. Bai. Nolakoa izan da 4 urte hauen prozesua, bilakaera, leheno komentatzen hon gara hasieratik izan zenuela harrera ona, nola izan dira 4 urte hauek?
Hoberantz egin du batez ere audioak. Ni horretan asko fijatzen naiz eta noski ni ere teknikari izateko ikasten ari naiz eta gero eta hobera egin du audioak, baina era nabarmen batean. Eta honi esker asko ikasi dut. Eta publiko aldetikan nabaritu duzu, azkeneko 4 urte hauetan aldaketa bat, gehiagora joan da edo gutxiagora, edo agian perfila aldatu da, edo... Aldatu dela gehiagora egin du, zertxobait bai, batez ere sareetan ere gehiago publizitatu dudalako. Hasieran bakarri pixka WhatsAppen bidez pasatzen nuen eta entzuten zuten oso ondo, baina gero hasi nintzen sareetan pixkat gehiago jartzen eta orain nire ustez ere audioak hoberantz egin duenez. Bai, hoberantz egin duta. Bertsioak egiten hasi zinenean, zer bilatzen zenuen zehazki? Berezitasuna. Berezitasuna, baina gauzarik arraroena. Hijo de la Luna adibidez horretan, erran nuen, barregarria litzateke, halako bals bat hartu ez, Hijo de la Luna halako abesti lasaia da, eta estilo metalero batean jartzea. Eta erran nuen, bueno, egin dezaket. Instrumentuak baditut, grabatzeko grina eta grabatzeko instrumentuak eta aparatuak ere, egin ditzagun. Eta arratsalde batean edo holako zerbait egin nuen, bertso hura. Nahastu, bueno... Horrek bere denbora behar du. Bere denbora behar du, bai. Eta 4 urte hauetan, gutxi gora bera badakizu zenbat bertsio egin dituzun? Oraino atera dinenak 50 bai. Badira? Badira batzuk. Bai, horrela 3 diskatan edo atera dinenak 50 izan dira, bai. Eta badezu baten bat edo pare bat horrela bereziak zuretzako edo gehien kostatu zaizkiduna lan egitea edo... Gehien kostatu zaizkidanak, orain ezakit zeintzu diren, baina badaude batzuk, badaude gehiengoa, gehiengoa. Baina bereziak horren gogoko ditudanak, ezakit Masielen La La La. Bai. Oso halako bertsio bat egin nuen oso era raro batean, oso gauza, baina berezitasuna. Eta bertsio hori oso berezia eta kutxuna dute ere. Hasieran kostatu zitzaidan onartzea, baina orain entzuterakoan diotu, bertsio nahi nuen. Ze estilora eraman zenuen edo zer egin zenuen kanturrekin? Halako metal berriro ere, dira, metal baina oso gogorra, lasaia erran nahi dute tempo aldetik edo, baina gogorra instrumentazio aldetik, gitarra pila bat, gero ere erran nuen, barregalia litzateke gaita bat eta txistua sartzea hor, sartzeagatik. Eta hori Hit the Rock Jack ere bertsionatu nuen egun berean, gainera, uste dut berantago, ahotsa izorratuta gero, abestu behar izan nuen Ray Charlesen abesti bat. Ezakit ideia oso nahi izan zen, baina ondo geratu zen behintzat. Eta mundu osoan dauden kanta guztiekin egin dituzu 50, nola aukeratzen duzu zein egin? Oso zaila da egiarran. Momentuan edo zein gogoko dudan, edo eta zein badakidan nire repertorioan gutxi gora bera zein dudan, eta nik gogoko ditudan artistak beti. Batzuk hobe geratu dira, beste batzuk. Eta badago zerbait, hau da, abestiak
bertsionatzerakoan imaginatzen dut zure ere egiten dituzula pixka bat. Badaukazu zerbait identitarioa kantu guztiek daukatena edo somatu daiteke hau Hausmeren bertsio bat da? Wow, ez dakit egia erran, oso... ez dakit Akaso estilo diferentetan zaila da ere bai? Estilo horren ezberdinetan oso zaila da niretzat. Eta nola egiten dituzu moldaketak, edo nola hartzen duzu Masielen la edo zein abesti eta eramaten duzu beste estilo batera? Nola izaten da prozesu hori? Akordeak begiratu, tempo bat jarri askotan metronomoarekin bakarri, klak, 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 eta probatu, gustoko dudan zerbait aditu arte, entzun arte. Entzuten badut adibidez, hori 3-4koan entzun nuenean, eta erran nuen, bale? Eta horrela egin dezaket, Masielena nahiko natural atera zen. Beste batzuk gehiago kostatzen dira, gauza arraroagoak ere egin nahi ditudalako, baina bai, Masielena nahiko natural atera zen. Eta gero edizio aldetikan, nahasketa aldetikan hori nola izaten da, nola egiten duzu? Asko kostatzen zait hori, nahi baino gehiago. Baina, hor guztia grabaturik, hasten naiz hor nahasten, hasten naiz hor volumenak hor egokitzen, eta 5.000 aldiz entzun eta gero, azkenean onartu egin behar dut. Eta oso gutxitan geratu naiz gusturan hasitakoarekin, hasieran, gero ja onartu egiten dut. Hasieran, kostatzen zitzaizun gehiago abesti bat moldatu eta nahastea orain baino, edo jarraitzen du zailtasunak hor? Orain nire ustez gehiago kostatzen dola nahasteak, baina hobe geratzen dela. Exigenteagoa zera zure buruarekin. Bai, gero eta exigenteagoa, bai. Eta gero beti dago zerbait hobetu aldena. Beti dago zerbait hobetu aldena, gitarra gehiago entzun daiteke, basua gehiago, ahotsa gehiago, beti biltzen ezola. Eta noiz esaten duzu, bale, oneraino iritsi gera, listo, bukatu dugu. Gutxi gora bera, leku askotan probatzen dut nik, entzutearena, probatzen dut alako altaboz txiki batean, probatzen dut nire ordenagailuan, kasko hobe batzuekin, mugikorreko kasko batzuekin, entzunaldi asko egin behar dira, eta gutxi gora bera guztietan ondo entzuten dudanean diot, jazta, bukatu da, erlaxatu gaitezen, 2 minutuz behintzat, eta listo. Bertsio bat sortzearen prozesu guzti horretan, abesti aukeratu, moldatu, nahasketa, zer da zuretzako momentu garrantzitsuena esaten, hau ondo egin behar dut, bai edo bai, bestela hau ez du aurrera? Grabaketa, nire ustez, grabaketa. Grabaketa ondo egin behar da, alik eta zuzenen, ez gara hemen yes taldea, nahiko nuke, baina, bakoitzak bere mailarekin, baina hori grabaketa nire ustez gauzarik garrantzitsuena dela, soinua ondo argi izatea, zer nahi duzun gitarran, gehien bat gitarrain hartzen dut, multi-instrumentista naiz, baina ikasi dutana gitarra da, berez. Orduan, gitarra jolea naiz gehien bat. Eta zein da gehien gozatzen duzun momentua? Gehien gozatzen dudan momentua, grabatzea ere. Baita ere. Oso divertigarria iruditzen zait. Eta gero, moldaketak egiten ditugun askori, gertatzen zegoen bezala, bertsio egiten dugun bitartean, normalean, bikaina da bertsioa, gero entzun, eta, zer egin dut, zer egin dut nire bizitzarekin, abestiarekin, eta alakoak pasatzen zaizkizu, baina, multi-instrumentista izanik, gitarra joleaz gain, ze beste instrumentoa agertzen dira zure bertsioetan, aipatu duzu lehen txistua ere sartu duzuela, beste ze gehiago? Txistua atera da, batzutan,
Atera hoi da basua, noski, basua ere, basu jola izan naiz ere, talde batzutan. Gitarra, basua, buzuki ere atera da batzutan, buzuki irlandarra. Gitarra, elektrikoa eta akustikoa eta klasikoa ere atera da batean. Teklatu asko. Teklatu zale amorratua naiz, nire lagun minarekin talde badut eta berak beti dio teklatuak ez jarri mesedez aimat. Teklatuak ez jarri mesedez. Ez jarri teklaturik. Eta teklatu zalea naiz, eta hori pixka bat, teklatuak ez, baina hori instrumentu virtuala asko. Teklatuaren bitartez. Teklatuaren bitartez. Eta ahotsak, ze garrantzi du zure bertsioetan? Ahotsak badu, normal, abesti gehienak abestuak ditut, instrumental batzuk ere jartzen ditut, nahi eta erakusteko pixka bat luzitzeko edo, beste instrumentuekin. Ez dut horren gogoko nire ahotsa, ez da beste lagun batzuk bezala gogokoago dudala, haien ahotsa entzutea, baina horren terapeutikoa izan hori da abestea, egiten dut ondo egoteko. Eta bertsioak egiten dituzunean, egiten dituzu gehiago talde formatukoak, aipatzen zenituen metaleko bertsioak, edo baita ere egiten dituzu akustikoak, edo nondikan jotzen duzu gehiago normalean? Metala aipatu dut bitan, baina ere asko erabiltzen dut swing gainero bat, noski, swing bluesero bat, blues zale amorratua naiz ere. Eta hori ere jorratzen dut gehiengoetan. Eta oso kutxunak ditut ere bertsioek. Bertsio bat egiten duzunean, zer imaginatzen duzu entzuleak sentitu beharko lukeela entzuterakoan zure bertsio hori? Gizona burutik jota da, hola. Ez denetarik egin dut, gehiengoa, ez? Estilo batzuk falta zaizkit jorratzeko, baina ez ditut horrelako segurtasunekin egin. Eta baina eginen dira. Badezu asmoa egiteko... Bai. Probatzea da kontua, eta bai. Baina, swinga, akustiko zerbait ere egin ditut, akustiko batzuk, baina baina gutxiago, ni ustez ere hori elektrikoak ematen duen indarra edo, horren gogoko dudanez, akustikoak ere gogoko dut, akustika zale amorra duanez, baina... Eta egiten duzuna egiteko badituzu inspirazio iturriak edo zertan oinarritzen zerela esango zenuke ze talde edo ze musikari edo... Musikari asko ditut influentzia gisa eta oso berezia guztiak, oso bata bestearekin zerrikusia ez dutenak, nire gehiengoak edo beti izanen da Vicente Martínez, Oskorreko Vicente Martínez. Gero ere Deep Purple eta Rainbowko Richie Blackmore, ni oso parpeleroa naiz. Zenbait gehiago ere, aita bera ere, akustikarekin, aita bera beti elkarrekin jo dugulako. Joseba Tapia instrumentu aldatzeagatik ere. Multi-instrumentista fazeta hori. Bai. Akordia edo soinua ez dut jotzen, baina... Soinu txikia, badakit trikitisa soinu txikia dela. Bakit gero... Agian batzuk aserratuko direla. Egoten dira, eskisito batzuk ez da. Bai.
akordeoia, trikitixea eta gauza bera, eta badakit. Eta, bueno, musikalde batera utzita, sare sozialak eta, bueno, YouTubeen igotzen dituzu bideoak, Instagramen ere badezu kontua, ze garrantzi dute zure proiektu honetan sare sozialek? Badute. Nahi baino gehiago, ez naiz oso bideoa igotzen zalean, naiz eta zurra dirudien, baina bai, ez naiz. Ez naiz oso zalea, egarran, ez dut horrengoko entzunzazu abestia, hau entzunzazu. Egin behar da, ez? Musikari 2026an gaude orain, eta horrela egin behar da, eta horrela egin dut, baina... Zer moduzko erantzuna izaten du jendeak? Orokorrean nahiko positiboa. Ez dago askotan erantzun askori, baina dagoenean positiboa dago. Bai, jendeak gogoko dut, oso ona, Aimar, oso nauzme eta oso ona. Zuri egiten dizu horrek edo uzten dituzu komentarioak alde batera? Ondo daudenak, ondo hartzen ditut. Gaizki batzutan ere tokatzen zaizkizu, batzuk oso gutxi tokatu zaizkizu. Baina, gaizki hartzen ditudanak batzutan horren, okurrenteak ero direnik, batzutan parrere egiten du, total. Sentitzen duzu badezula zure jarraitzaileekin komunitate moduko bat, edo harreman mota bat dezula, edo diferentea dira zure jarraitzaileak eta zu? Instagramen denetarik dut, Instagramen gehiago ditut eta ez da nahiko ezberdinak dira, nahiko denetarik daude hortik Instagramen. TikToken bai direla erantzun gehiago eta gauza positibo gehiago. TikToken agian mugimendu gehiago duzu? Bai, historia, agian gehiago ikusten dute Instagramen edo pertsona gehiago jarraitzen dute Instagramen, baina TikTokekoak komunitate gehiago dira, eta euskaldunak gehienak. Eta badezu, jaso duzu mezuren bat edo komentarioren bat unkitu zaituena edo... Bai. Behin egin nuen alako cover txikitxo bat TikTokerako eta Instagramerako Gieldu taldearena, justu ere kamiseta eramaten dudana, eta haiek erantzun zidaten eta eskerrik asko hauzme. Bueno, hauzume jarri zidaten, baina ulertu nuen. Eskerrik asko hauzme eta zuei eta nire lagunei deitu eta hau ospatu behar dugu. Eta ospatu genuen. Izango du meritoa, taldeak berak zoriontzea eta eskerrik ematea. Taldeak berak zoriontzea, bai. Nire ez zatu unkigarria eta zipoza. Komentatzen genuen lehen lan urte hauetan 50 bideo, badirela lana. Kantua aukeratu, kantua moldatu, grabatu, nahasi... Lan asko dute. Zaila egiten zaizu etengabe lan horretan egotea, imaginatzen eta hau ez dela zure denbora osoan egiten duzun hori. Ez. Zaila egiten zaizu egunerokoan lan hau egitea eta jarraitzea urte hauetan zehar etengabeko lan hori egiten? Horren ezberdinak izanik bideoen erreprodukzio edo ikusmenak edo zaila da, kostatzen zait hor jartzea, baina gero egiten dudanean neko segituan egiten dut. Grabatzea, nastea ez, nastea beste aste oso bat da. Baina kostatzen da, jartzea batzutan hor kostatzen da, bai. Eta bertsioaz gain, pentsatu badezu inoiz orain zauden proiektu honetan zure kantu propioak grabatzea eta igotzea eta... Bai, igo ditut batzuk ere. Igo dituzu. Ez dira asko, baina batzuk badaude. Batzuk historia oso barregarriarekin ere, baina
baina bai, igo ditut batzuk ere plataforma guztietan daudela, Spotify eta Tidal izan ezik. Diskurtso hori eman behar dut, orain. Eta ze erantzuna izan dute zure kantu horiek? Bueno, hasierako artista baten erantzuna, ez da bi erantzun aparta, baina beti entzunaldiak beti eskartzen dira, noski. Eta orain hemendik aurrera begira, pixka bat, zen norabide hartu nahiko zenuke jarraitu nahi duzu bertsioekin, kantu propioekin, elkarrekin edo zein da pixka bat Hausmeren norabidea aurrera begira? Hausmeren norabidea, orain ateratzea behintzat, bai nahi ditut nireak diren gehiago, nahiz eta orain berriz ere kendu behar izan nituen Spotify-tik eta Tidaletik, eta guztiak kendu egin zen, distribuidorak hola zidan beste modu batez utzi, eta berriro ere ateratzen nahi naiz, orain arte nuena. Orduan berriro ere bertsioak aterako dira gehien bat, orain dela gutxi ere beste abesti bat atera nuen, baina hori ja originala. Eta hori ideia da ateratzea behintzat originala. Kostatzen zait, karo, bertsioak azken finean bertsioa dira. Ez dira nire hitzak, ez dira nire musika. Bada beste batek egin duena nire pixka bat, nire zorotasun honetara moldatzea. Eta noski nire musika gehiago gustatzen zait, ondo entzun behar delako, ondo... Zure musikarekin exigenteagoa orain... Are gehiago, are gehiago. Eta badezu proiekturen bat, edo kantu propioren bat, edo bertsioren bat hemen gutxira ateratzeko asmoa, edo... Kantu propioren bat atera da orain dela gutxi. Bi segiduan atera dira, bat otsailean eta bestea orain dela gutxi atera da, eta biak justu ere, oraindik atera ditudan letrarekin ateratako abesti bakarra edo, uste du. Bai, oraingoz. Izan da, San Valentin eta bi egun berantago ateratako bat, orduan, halako rock and roll moduko bat, eta, bai, Ben del Corazón deitzen da, eta, esti hori, atera nuen otsailean. Gero, orain atera dudana da, halako txorakeri bat, egiarran minutu bateko abestia da, niretzat barregarria da batez ere ordenagailuan nuelako idea papaios papagaios uno edo lako zerbait nuen, eta gero erra nuen, jarriko diot beste izen bat, eta horren barregarria zen ideia erra nuen, jarriko dugu, ¿qué pasa si saco esto? Olako txorakeria da, baina, barregarri. Hausme, nun ikusten duzu zure burua 5 urte barru? 5 urte barru, guau. Nahi badezu 2 urte barru, hain jungabe 5 urte barru. 2 urte barru agian errexago edanen da. 2 urte barru, ezakite, segituz, agian, abesti original gehiagorekin, hori bai, ustez, horiek aterata, original gehiago ateratzeko asmoa dudanez, original batzuekin, agian originalen diska batekin, asko eskatzea da, asko kostatuko zait, baina nahiko nuke, egiarra, nahiko nuke. Venga, eta orain eskatuko dizut, bota 3koa eta 5 urte barru, nune egongo zera. Diska hori pixka bat, originaltasun hori pixka bat aurkezten,
Eta proiektu gehiagorekin, proiektu gehiago ditut, hauzme baino, noski, eta proiektu horiek diskak eta alako gauzak grabatzen jarraitzen eta batez ere jendeak entzun dezan. Pixkanaka bukatzen jungo gara, denbora badi joala. Vale. Zer da zuretzako musika? Niretzat? Musika. Wow. Nire espresatzeko modua. Ni agian batzutan, askotan gauza bat erraten diate eta askotan erraten diet, beldurre gabeia da, ezakit nola nahi duzun erreakzionatzea. Eta horrela geratzen ez, eta beraiek barrez hartzen dute, eta baina egia da, ezakit nola erreakzionatu. Eta musikarekin haserrea, amodioa, denetarik ez espresatu dut, nahi dut. Haserrea gehien bat, haserrea gehien bat, eta baina hori, eta bai, musika bizia da, bizitza da, dena da. Zer esango zenioke, gazte bati orain zu bezala proiektuak eta milaka lekuetan dabilena musika inguruan, musikan sartu nahi duen edo hasi nahi duen gazte bati, zer esango zenioke? Egin ditzala. Ondo pasatzea prozesuan, teknikari bezala esartzea. Beste, txantxa, pixka bat ikastezala, baina hasierako gauzak ez direla horren zoragarri aterako, baina normalean, gero Mozart bat aurkituko dugu, baina egin ditzala eta ondo pasa dezala prozesuan. Eta bukatzeko, Hauzme, zein da zure bertsioek izan behar duten gauzarik garrantzitsuena berezitasun hori izateko? Estilo originaletik ahalik eta gauzarik berezina izatea. Hau da, leku batetik batera pasatzea. Bertsio abestia arrunta abesti motela bada, agian ziztu biziana egitea. Eta aurkakoa. Oso hori da berezitasuna. Beste batzutan, normalan akordeak errespetatu egin ditut, baina beste batzutan, azken aldian, oraino entzun ez diren bertsio batzutan ere, baina pixka bat jolastu egin dut. Orain jasa ere ikasten ari naiz, eta akorde berezi horiek beti bere gustu gehiago sartzeko. Mila esker gure etortzeagatik, Hauzme. Ez dakit, bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Nire sare sozialetan nahi bat nauzue segi, Hauzme ofizial Instagramen eta Hauzme beste lekutan, Hauzme musika YouTubeen, eta hor asko dago, lasai hartu. Eta hori, mila esker zuei gonbiteagatik, oso pasatu dut. Urduria zinez, baina... Horrela azten gara denok eta gero errestasun hartzen da. Bai. Mila esker eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorikan. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur, udaberri itxurako giroa. Eguna hotzetik hasi dugu eta lanbro apur bat sortu da, baina eguzkiak berehala xurgatuko du eta zeruan urdine izango da nagusi. Eguneko temperaturak gora egingo du eta balio altuenak 17-20 gradukoak izango dira. Hego ukituko haizea ibiliko da eta arratsaldean brisa altxako du. Asteazkenean, fronte hotz batek eguraldi aldaketa ekarriko du. Goizean iritsiko da lurraldera eta hodeiak eta euria ekarriko ditu, batez ere ipar partera. Itsasotik datorren haizea nagusituko da, goizean ipar-mendebaldekoa izango da eta iparraldekoa arratsaldean. Tarteka, enbarazu apur bat egingo du. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta 11-14 gradu artekoak izango dira.
Kaixo eta ongi etorri gurera, Alex, zer moduz? Kaixo, Marcos, mila esker. Ondo, eta zu? Ongi, orain imaginatzen dut zuek ere zabiltzatela lanpetuago, orain telesaila atera berri, dagoeneko martxan. Konta eguzu pixka bat, zein den telesailaren izena, nondik datorren ideia, konta eguzu pixka bat? Bale, bueno, lanpetuta ez, gure lana eginda dago, orain zuen lana da ez, ikustea. Bueno, telesaila argi gorriak da, primeranen dago, eta, bueno, lehenengo bi atalak daude ikusgai. Eta espero bi gehiago jarriko dituzte. Nondik dator telesailaren ideia? Nun sortzen da edo nork izaten du ideia egingo dugu telesaila hau honi buruz? Begira, sortzaileak ni neu, Alejandra Arrospide eta Alberto Gastesi, gara. Eta nondik datorren, ideia desberdinak naztu genituen. Bata da, bueno, ez dakit zer gidoan badakizuen, baina, bueno, ideia bat da, pentsa familia baten, aitak alde gintzun, duela 5 urte, inori ezer esan gabe, eta batean 5 urte beranduago bueltatu egiten, ez? Orduan horrek daukan misterioa edo hori interesgarri iruditzen zitzaigun. Baina gero aparte badago txinatar komunitatearekin ere drama bat, eta bikoizketa mundua ere badago hor, bikoizketa mundua oso gutxi irten da telesailetan eta filmetan, eta benetan umorea egiteko oso espazio polita da. Eta, bueno, ni bikoizketan ibilia naiz, Albertoren ama ere bikoizlaria da, eta bueno, interesgarria iruditzen zitzaigun. Nola garatu da lehenengo ideiatik grabatu duzuen arte edo produzitu duzuen arte gauzak aldatu egin dira edo nola izan da prozesu guzti hori? Pasa dira 4-5 urte agian, hasi ginenetik, egia da ez direla 5 urte izan honekin bakarrik, bitartean beste 2 laburmetrai, luzemetrai egin ditugu. Baina, bueno, beti izan dugu ideia hau kajoian sartuta, ez? Eta ETBek esan zunean baietz, gustatzen zitzaiela, hasi ginen asako honekin, lanean. Eta aldaketak, eske beti daude aldaketak, egun batetik bestera aldaketa asko egiten dira, baina azkenean badakizu prozesu luzeak direla, orduan benetan ideia maite behar dezu, interesa ez galtzeko, ez? Ez dela oso horreza da urteak pasa eta interesa jeiztea, eta ez dakit erantzun dizuet, Iruditzen zait, telesaila badela nahiko originala lantzen duen gaiagatik, eta baina hortaz gain, zer du berezi telesail honek? Zer duen berezi? Bai. Batez ere umorea esango nuke. Umorea eta thrillerra, bi generoak nazten ditu. Eta, esango nuke, euskal fikzioan ez dugula sarritan horrelakorik ikusi. Ze umorea ez da bape familiar, ez da oso burro askotan. Juten gara ekstremora eta pizkatxo bat gehiago ere, bai. Eta, bueno, beldurra genuen hasieran, ETBek agian esango zigula hau gehiegi da, baina, bueno, gure sorpresarako aurkitu genuen esaten zutela agian gehiegi da, baina urrutirago, ez? Eman gehiago eta gozada bat da horrela lan egitea. Orduan esango nuke, batez ere umorea, Itziarrituño ere beste registro batean ikustea, ze ikusi dugu, bera, aktore bikaina da, baina umorea egiten ez dugu sarritan ikusi, eta revelazio bat da, benetan, horregatik bakarrik ikusi behar da, eta gai asko lantzen ditugulako, ez? Dibertsitatea, bai sexuala, kulturala, hori bikoizketa mundua ere, gero kameo asko ditugu ere, oso kameo politak, Eduardo Casanova dago, Eneko Sagardoi, bueno, ikusi beharko ez duen. Telesailak ere genero desberdinak lantzen ditu, umoreaz gain. Nola uztartzen dira genero ezberdinak? Batzutan pelikulak edo telesailak ikusten kostatzen zaitu lertzea nola lotzen den ez dakit, komedia dramarekin edo nola, bueno, zuen kasuan nola lotzen dira genero ezberdinak? Nik uste gure eguneroko bizitza tragikomedia hutsa dela, ez? Eredu honenak kanpoan dugu kalean eta gure inguruan. Orduan, ez da
ez da horren zaila, besterik gabe irekia egon bertzela, ez? Gauza horiek batera juntatzeko, eta ja ez da, baina zaila ez da. Egunero pasatzen ditugu genero desberdinak, ez, gure bizitzan, hasi que hori bera, baina gidoi batek. Eta nolako tonua bilatu dezue kontakizunen, hau da, umorea noski bertan presente dago, baina umoreaz gain, ze tono bilatu nahi izan dezue, aipatzen zenuen hori, 5 urte desagertu da, itzuli da, nondikan landu dezue hori? Tonua, bida, aurreko astean izan genuen premiera, eta oso interesgarria izan zen gero jendearen harrera ikustea eta bere komentarioak entzutea, eta asko esaten zuten, ez, umore britanikoa ematen zula, baina, claro, umore britanikoa ez da berdina Monty Pythons edo Ricky Gervais, ez da berdina. Beste batzuk esaten zuten marrazki bizidunak bezalakoak zirela, baina pertsonekin, ez, aktoreekin. Ez dugu nahita tono bat bilatu, nik uste, baizik eta utzi dugu gure imaginazioa egan egiten, eta azkenean kaosari, gure eguneroko bizitzen kaosari forma ematen saiatu gara. Eta gustora gelditu zerate emaitza horrekin, hau da, esaten zenuen nahi gabe sortu den tonu bat hartu duela eta gustora zaude horrekin? Oso. Badai, gu premiera baino lehenago oso harro eta pozik ginen, baina gero ja harrera ikusita, nola jendeak barra asko nintzuen eszena batzutan txaloka ere hasten ziren, horrek ja, lasaitasuna bat izan ez. Imaginatzen dut dagoeneko premierarekin lehenengo 2 kapituluak aterata, feedbacka jasoko zenutela. Zer moduzkoa izan da feedback hori? Kristona, oso ona. Ni egia da, behar dudan feedbacka etxean daukat, familiarekin, lagunekin, eta proiektzioaren ostean lehenengo haien gana joan nintzen jakiteko zer iruditu zaizu ez. Eta oso ondo, jendeak harrituta ere, etzeki, esaten zuen jendeak, enekien hain bestia zinenik. Eta, bueno, eguneroko bizitzan enaiz, baina behin idazten hasita deabrutxoa irtetzen da, ez? Baina oso harrera polita, oso polita. Jendeak ere esaten zuen, euskal fikzioak agian behar zuela horrelako komedia bat, horrelako irreverentzia, eta bueno, gu oso pozik, oso harro, aporte hau egin ahalizateko. Esango, zenukete lortu dezuela publikoa sentiarazi nahi zenutena? Bai. Bueno, oraindik, zenbat egun gaur da, gaur asteartea. Bai. Ostiraletik asteartera, ez dira egun asko pasa, ikusi beharko dugu denboraldia behin bukatuta dagoenean, ez zoitza egingo dugu berriro duguan, eta ja ikusita nolakoa den, baina nik uste lortu degula, bai. Katea pozik dago, gu pozik gaude, eta ikusi duen jendeak ere oso komentario politak egin dizkigu, beraz, nik uste baietz, arrakasta. Aipatu dezulen Itziar Ituño eta kameo batzuk, eta bueno, aktore gehiago daude, hitz egin dezagun pixka bat telesaileko pertsonaiez. Nolakoak dira pertsonaia nagusiak? Bida, esango nuke, batez ere direla, batzutan desatseginak, askotan patetikoak, baina azkenean maitagarriak, ere. Eta zer bilatzen zenuten desoreka edo oreka horren bitartez, hau da desatseginak izatea, baino bukaeran maitatzen dituzun horiekin? Bilatu, eske, karo, horrela galdetzen duenean, badirudi helburu zehatz bat genula, eta benetan askoz ere organikoa izan. Orduan, horrela jaio ziren, horrela maite ditugu, gure seme-alaba tontoak bezala ez, baina berdin maite ditugu. Eta azkenean, usteet, justo horrekin oso pertsonaia batzutan desatseginak, baina azkenean unkigarriak ere bai, hoiekin lortzen duguna da,
errealitatea ere pixkat erakustea, ez? Askotan ikusten ditugun, fikzioan ikusten ditugun pertsonaiak oso perfektuak dira, edo oso txuri beltzak, ez? Onak, txarrak, eta hemen gure eroiak, agian bizitza errealean itzinen haien laguna izango, ez? Baina pantailan ikustea polita da. Ezagutzen ditugu horrelako pertsonak. Eta pertsonaien sorkuntza prozesu hortan aipatzen zuen organikoa izan den horretan, zenbat da sortzaileen eta gidoilarien lana eta zenbat da aktoreen lana? Bueno, ni nire gidoilari postutik reivindikazioa barret, ez? Guk sortzen ditugu, guk idazten ditugu, eta basea hor dago. Utzidazu aipatzen hemen, gidoilari taldean, ibilitako Kepa Errazki, Gema Urraka, eta Alejandra Arrozbide. Baina, karo, gero behin idatzita, behin niretzako erosoa da etxetik pijaman idaztea, ez? Baina gero aktore batek hartu behar du hori berea egin eta interpretatu eta berea aurpegi eta gorputzak jarri, ez? Eta benetan egin duten lana, nik izugarri eskertzen diet. Eskuzabalak izan dira, askotan oso egoera patetikoetan azaltzen dira, eta hala ere ilusioz egin dute, eta esku zabaltasun handiarekin, eta benetan bai Itziar Ituño, badakigu Itziar Ituño oso aktore ona dela, baina benetan registro honetan ikustea gauza desberdina da, eta Arnatz Puertas, Nerea Sanz, denek lan bikaina egin dute, eta oso divertigarriak gaude, eta benetan milagro antzeko bat izan da, ze aktore eta pertsonaiaren arteko fusioa perfecto egiten. Justo hori galdetu behar nizun aktoren inguruan, ikusten dut emaitzarekin pozik zaudela, baina erresa izan da? Zer? Aktoreekin lan egite hori eta pertsonaian integratze hori eta erresa izan da edo lan handia eskatu du edo nolakoa izan da? Benetan beti esaten dira horrelakoak eta pizkatxo bat kursi gelditzen da esatea, baina benetako familia antolatu dugu eta oso erreza izan da. Nik uste gainera denak erdi erotuta daudela, ez? Aktoreak, orduan pertsonai hauek interpretatzeko perfektuak dira. Hori behar genuen burutik pizkat kilikolo egote. Eta ekoizpena eta grabaketari buruz hitz egiten orain, zein izan da grabaketaren prozesua edo zein izan da nolakoa izan da, zein izan da erronkarik nagusia? Bueno, grabaketak ez dakit bilabete terdi edo iraun zuen, 8 kapitulo grabatzeko ez da erreza. Bastante azkar ibili behar izan ginen eta hortarako benetan ekipo osoak egon behar du oso zentratua eta oso profesionala izatea. Eta zorte ikaragarri auke dugu, zerena oso ondo irtena. Eta erronka, ez dakit zein aipatu, baina euki ditugu erronkatxoak, bai lokalizazioetan, bai aktore batzuk igual erori edo kameo bat ez lortu edo bestearengatik aldatu behar, baina azkenean emaitza da garrantzitsua. Eta emaitza hor dago, eta oso ona. Hasi aurretik, aipatu dizut, kapituluak oraindik ez ditudala ikusi, baina irudiren bat ikusi dut, eta okerrez banago, estetika ere nahiko originala iruditu zait, diferentea, garrantzia jarri dezue horretan? Bai, ez genuen oso telesail plano bat euki ez, gidoiak kateari asko gustatu zitzaizkion, eta badirudi horrekin listo ez, hau grabatu edo nola, eta jazta, baina ez genuen hori nahi. Eta Alberto Gaztesi, zuzendariak, benetan oso enpeño handia jarri du, denak estetika oso zaindu bat euki zezan, eta Esteban Ramos, gure direktore de foto ere, han ibili dira, eta benetan uste dut oso estetika desberdina duela, ez? Badaude telesaiak ematen duela oso berdinak direla, baina uste dut estetikoki argi gorriak asko diferentzetzen dela, ez? Beste batzutaz.
Eta nola iritsi zirate puntu horretara? Nahita topatu duzun zerbait da, edo beste kontu batzuk bezala era organikoan iritsi zirate bertara? Estetikari. Bai. Igual ni naiz pertsona proposena, hau erantzuteko, ze nerea, hori, ni sormenean egon naiz eta idazketan, baina gero estetikaren meritoa guztiz Albertorena da, azteko, zuzendari bezala, eta gero Esteban, eta ekipo asko. Ahoz, gonbidatuko ditu gordoan beste batean horri buruz hitz egiteko. Badago grabaketan momenturen bat bereziki hunkitu edo emozionatu zaituena, edo anekdotaren bat kontatzeko badago grabaketa 2 hilabete terdi horietan? Horrela bat batean ez naiz gogoratzen, baina esango dizut niretzako oso polita izan zela Edu Casanovaren bizita eta kameoa, ze oso laguna da eta 2 egun lehenago eskatu nion hau egiteko, eta Donostira etorri zen papeltxo txikitxo bat egiteko. Euskeraz hitz batzuk ere esaten ditu, telesailean, eta hori oso polita izan zen niretzako. Baina benetan, eta ez dut kursia izan nahi, baina egunero abentura eta fantasia bat izan da. Benetan, oso ondo pasatu. Orain, aipatzen zenuela, Edu Casanova euskeraz ikusi ahal izango dugula. Ze garrantzi du euskarak telesail honetan, edo ze garrantzi du telesail hau euskeraz egin izanak? Beti pentsatu dugu telesail hau euskeraz grabatzeko, eta ez dakit nolabait sortzaile guztiak Donostien jaioak gera, gure lehenengo pelikula ere, Gelditasuna Eraitzean, euskeraz zen, zatitxo batzuk gazteleraz daude, baina euskeraz egindakoa da, eta guretzako oso garrantzitsua da, gure hizkuntza da, gure familiak hitz egiten duen hizkuntza, gure artean ere, bakizu nola, geran ez, aldatu egiten dugu euskeraz gaztelean, baina gure hizkuntza da, eta badakigu euskeraz egiteak agian arte batzuk itxi ditzakela, baina guk ez dugu horrela pentsatzen. Guk nahi duguna da euskeraz lan egin, eta gero euskerak bidaiatu dezala munduan ez, eta ikusi dezala Madrileko pertsona batek, edo Taiwanekoak berdintzait, baina euskeraz, azpi subtituletan. Eta nola ikusten duzu gaur egungo euskerazko fikzioaren egoera? Ikaragarria. Benetan, batez ere, zinean, uste eta aurrera pausu erraldoiak eman direla, baita telesaietan ere, eta literaturan eta musikan, Izarro adibidez, kameo bat egiten du ere, gure telesailean, eta uste oso momentu honean dela, beraz, benetan oso arro sentitzen gara fenomeno honen parte izateagatik. Aipatzen zenuen, euskerak badituela bere oztopoak beste leku batzutara zabaltzeko zailtasun horiek agian. Baina irekitzen ditu beste ate batzuk? Badaude agian laguntza batzuk, ez? Euskarazko fikzioa bultzatzeko, eta horieko esan daude, baina beti askoz ere limitatuagoa izango da, baina benetan azpimarratu nahi dudana da, limitazio horiek hasieran daudela agian, ez? Baina gero zure produktuak, zait batero gustatzen, produktu ditzea. Baina, gure obrak edo ez dakit, bidaiatzeko aukera beti izango du. Guretzako bikaina da euskaraz grabatzean, primeranen estreinatzea, eta aurrerago ikusiko dugu agian beste plataforma baten ikus daiteken, beste leku batzuetan, hori ona litzateke ez, bai guretzat eta bai euskararentzat, ze hori da gure helburua ez, euskara mundu guztian entzutea. Eta zuen telesailak ze ekarpen egiten dio gaur egungo euskal fikzioko eszenari? Nik esaten dudana pixkat txulo bezala geldituko, ez? Gure ekarpena. Ez dakit, jendeak esango du, baina batez ere bihotzez egin dugu eta komedia
agian deseroso, baina oso, ez dakit, oso beltza batzutan, ez dakit, hori egin du, batez ere jendearen komentarioa izan da, ez? Ez dugu horrelakorik inoiz euskaraz ikusi. Bueno, hori egia bada, pozten gara. Dagoeneko 2 kapitulu aterata, oraindik beste 6 gelditzen dira. Ze espero dezue 6 kapitulu hien ondoren publikoaren aldetik? Bigarren denboraldi bat eskatzeko change.org bat edo horlako zer egiten badute, perfecto. Eta plataforma, aipatu duzu primeranen argitaratzen dituzuela, ze espero dezue plataforma horren erantzuna izatea? Ona, nik egia esaten badizut, Asteburu osa daramat, aktualizatzen, aberra saltzen zen top 10ean, baina ez dute uste eta astero aktualizatzen dutela, oraindik ez dago hori jakiterik. Baina, nik esperet jendeak ikusiko dula, gozatuko dula, esango nuke, eta agian asko esatea da, baina esango nuke imposiblea dela ez gustatzea. Gero, ez da oso bat da, zugarri gustatzen bazaizu edo pizkatxo bat bakarrik, baina ez gustatzea oso zaila. Atal guztiek dute oso komedia handiko punturen bat denok daukate. Eta espero dudana da hori, jendeak ikustea, hortarako egiten dugu lana, ez? Jendeak gero ikusteko, edo irakurtzeko, edo entzuteko, baina hori da helburua, jendeari iristea, eta gero, komentarioak entzutea, nik nahi dut, benetan, jendeak idatzi dezala, aber ze iritzi duen. Alex, bukatzeko pare bat galdera botako dizkizut. Aipatu duzu, nahiko zenuketela jendeak eskatzea, bigarren denboraldi bat, pentsatuta daukazue edo ari zerate lanean horrekin edo? Hortan gauden, bai. Karo, lehenengo denboraldia, nik uste, pixkat inkretzendo doala, ez? Eta bukatzen da eromen absolutoan. Así que bigarrena idazteko garaian, hortik hartu behar dugu, ez? Eta ritmoa ez geitzi baizik eta gora, jun. Así que, hortan gaude pentsatzen. Bukatzeko eskatuko dizut, aipatzen zenuen arropuzkeria hori pixka bat ateratzeko eta esateko zergatik ikusi beharko genukeen zuen telesaila. Benetan maitasun handiz egindako telesaila da, umore handiz egindakoa, eta nik uste bizi ditugun garai hauetan, gainera oso garrantzitsua da denari barre egitea, errespetuz, noski, eta ikuspuntu on batekin, ez? Karo, pizka tramposa da, ez? Esatea denari barre egin, baina, garrantzitsua da zeinekin egiten duzu barre, ez? Bi tokiles baduzu zure ondoan, ez da berdina, argi dago, ez? Zein dan zure ikuspuntua. Gurea ez da hori, guk era osasuntsuan egiten diogu barre denari, eta benetan, uste merezi dugula euskarazko horrelako komedia bat ikustea, gozatzea, eta benetan hau opari bat da. Lehenengo guretzat, aukera izan dugulako hau egiteko, eta gero ikuslearentzat ere gozatu dezan. Mila esker, Alex, etortzeagatik, dagoeneko primeranen 2 kapitulu okerrez banago ikusgai, eta ostiralero beste 2, ezta? Hori da, bai. Ez dakit bukatu baino lehen azkeneko zerbait aipatu nahiko zenukeen? Eskerrak denoi ikusi dezuenari, eta telesaila ikusiko dezuen jendeari, eta ekipo guztiari, benetan. Ni gaur nago hemen hizketan, baina beste 2 sortzaile daude, gidoilari taldean 4 pertsona gara, aktoreak ez dakitzen bat, 30 baino gehiago ibili dira, batzuk txinatarrak ere bai lehenengo generaziokoak, bigarren, hirugarren generaziokoak, eta denek uste benetako lan polita egin dutela, eta haiei mila esker, eta zuri ere bai, Marcos, eskerrik asko. Mila esker zuri etortzeagatik, eta, bigarren denboraldi batekin ere espero zaituztegu hemen.
Hurrengora arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.